bazen erreinu batean, antzina, ez dakit noiz, bosta jola dio gainea, errege bat oso estimatua, oso maitatua, bere herritarren artean, bere erreinuko kide guztien artean oso estimatua, ze gauzak ondo egiten zituen. Eta seme bakarra zeukan, printzea, noski. Bakarra, eta oso arro zegoen. Baina, iritsi zen momentu bat, printzearen erabezaroan, hor bururatzen zaio, bera ez dela printzea, bera oilasko bat dela. Denan hasiera batean, noski, ulertuko dezue, inorketzio kasorik egin, hori da gaztearen burutazio bat, eta ez diot kasorik egingo. Eta jarraitu zuten, egunak juntziran, baina, gero eta gero indartsuago, gero eta gero ahalegin handiagoekin demostratu nahi zuen printzeak oilaskoa zela. Eta hasi zen palazioan, hasi zen gazteluan, larru bisik ibiltzen, larru gorritan ibiltzen, arropa guztiak kenduta, ze bera oilaskoa zen, da oilaskoak ez dute jantzirik eta oinetakorik ibiltzen. Orduan larru bisik bazter guztietan, kontxo, erregeak eta bere inguruko guztiak, kontxo, hau eztek gaztearen burutazio, pasadizoko burutazioa, bezeo zer seriogo bat bazeo, segundo, pentsatuko dezute, zenbat egina ahal egin zituzten, hitzez, behinga eta berriz eta bestek, esanez, printzea aiz, aiz nere oinordekoa, izango aiz, erreinu honen jabe egingo aizekena, eta ze oiosko eta ze oiosko orde. Beak ez, ni oioskoa naiz. Egunakun eta egunak pasala areagotzen ari zen bere oioskotasun hori. Eta utzi zion egunero emate zizkioten jaki goxoa jateari. Larru bisik palazioan, larru bisik lurralde osoan, eta gainera jaki goxoa jateari utzi eta oiotegiko hartaleak, txitxareak eta harrak jateari eman zion. Aita erabat larritu zen. Hau, eztek, nerabearen burutazioa soilik, hemen zehozer seriogoa bazeok. Egin alaketa bi egin zitun handik ateratzen. Egin alaketa bi egin zitun profesionalekin hitz egiten. Handik atera behar zuela, denak kriston txapa sartzen zioten. I alako aiz, i oinordeko aiz, ire bizimodua ederra izango duk ala tala, baina inork ez zuen konbentzitzen. Probatu zitun, bertako sendagileekin, sorginekin, bertako azti guztiekin, bertako guztiekin probatu zuen, inork ez zuen ezertxore lortu. Bere oioskotasun hori indartu besterik ez zuen egiten. Halaxe, etxita zegoen gure erregeo, pasa ziren egunak, eta halako batean, kontu egin, kontu hau zabaldu zela erreinutikan kanpora ere. Inguru guztietan zabaldu zen printze oilaskoaren kontu hau, errege horren madarikazioa. Eta halako batean, handik pasadizoan agure bat pasazen, eta erregeren hartzen. Zantzion, nik sendatuko jatire semea. Isilikan, baietz, nik sendatuko jatire semea. Zantzun, ez galtzeko iketzeukat, denak alegin guztiak egin dizkiat, guazen, atxon honek esate baldin badu, eta hain serio, hain konbentzimentu oso esate baldin badu, bere honetik aterako dula, sendatuko dula, ez galtzeko ikatzekoet eta jarriko dit beraien eskuan. Eta gureak baldintza jarri zuen, zantzion, guzti neri bakarrik printzearekin. Eta lehen, agurea printzea zegoen lekura joan, eta printzearen lagun egiten alegindu zen. Lehenbiziko pausuan, retxazoa besterik ez zuen lortu, noski. Zer egiten dek hemen, ez dut ezagutzen, atxona aiz, ni oioskoa nau, du ez gaituk lagunak, lehenbiziko reazioan, noski. Baina atxonak zer egin zuen, bera ere larru bisik jarri zen. Bera ere lauonian ibiltzen hasi zen oioskoaren ondoan. Bera ere jaki goxoak alde batera utzi eta hasi zen txitxareak eta hartaleak jaten. Eta handi gutxira, printzeak berdin bezala hartu zuen, lagun bezala hartu zuen, bere parean jarri zalako. Egunak pasa zituzten alaxe eta lagun egin ziren. Eta kontuan laburtzeagatik, handikan egun batzutara asko ez, negua zetorren, noski, hotzak zetoztin, pensatzen dut, eta agurea hasi zen arropa jazten.
Olioskoaren reakzioa, kontrakoa, borroka egitearena. Zer egiten du? Hoi ezakela jantzi. Zeatik ez ba? Olioskoa aiz, bai? Olioskoa nauk bezala? Bai, olioskoa aiz, olioskoak ez dile jantzirik jazten, ez dile kaparik jazten, ez dile honetakorik jazten. Nola ez ez? Ni olioskoa nauk, hoi ba? Ni olioskoa baldin banaiz. Eta txamarra jantzi badezaket, kapa jantzi badezaket, oinetako jantzi baditzaket, nun dago arazoa. Kantxo? Printzea olioskoa baina tontoa ez? Eta esan zuen, arrazoidik. Orduan, printzeak onartu zuen atxona jaztea. Eta bera ere, noski, neguko otzoiekin eta esan zuen, kontxo, nire hobeto neok jantzita, eta bera ere jazten hasi zen. Handik gutxira, jarraitu zuten horrela, handik gutxira, egunero ekartze zizkieten jaki goxoietatik jaten hasi zen atxona. Printze olioskoaren reakzioa kontrakoa. Zeaia izori jaten. Gure jakia hartalea txuk, gure jakia txitxare txuk. Bai, ala txuk, baina bera ze goxoa da duen hauek eta. Baina oliosko ez bai, ni olioskoanak. Baina oliosko izanik, jaki goxoa jateko ukere ukita, janingo izkiat. Kontxo, arrazoi digunek. Printzea ere hasi zan jaki goxoa jaten. Hasi zan, atxona zutik jartzen eta palazioan gizon bezala ibiltzen. Olioskoa ere hasi zen atxonan atzetik gizon bezala ibiltzen. Talexen, lortu zuen atxonak, lortu zuen printze olioskoa gizon printzea izaten. Eta hori da.